Marrazkitzailea edo irudigilea. Uste dute niri gehiago gustatzen zaidala marrazkilaria deitzea. Neri beti gustatu zaidana da marrazkia egitea eta linearekin, marrarekin jolastea. Horregatik sinpletasun horrekin oso ondo moldatzen naiz. Marra paper baten gainean. Erabiltzen dituzu oso rekurso gutxi gauzak egiteko eta orduan izan behartzea oso zehatza eta joku horretara asko gustatzen zaite jolastera, oso elementu gutxikin gauzak eraikitzea. Komiki asko irakurtzen ditut, beti nago komiki bat irakurtzen, ez dakit ikusten duzuen nola da nire komikiteka. Gero poesia gustatzen zait asko baita, literatura, eta baita eguneroko bizitza. Horretan asko oinarritzen naiz eta bizitzak ematen dizun egunerokotasun hori niri asko elikatzen dit. Ni saiatu naiz nire letrak sortzen, grafika hori osotasun bat edukitzeko, grafika hori, alokatzea beste letra mota bat eta betidanik egiten ditudan lan guztietan, rotulak egiten ditu, kapituloen izenak eta horrelakoak nik asmatzen ditute forma horiek eta oso zalea naiz. Eta gainea da jertsei bat egiteko modun, zuke asmatzen duzune mekanismo bat eta gero joan behar zea hori betetzen eta lasaitzen nau egia esan da eta ondo pasatzen dute letrak egiten. Nire estiloa oso soila da, oso simplea. Ordune, detail horiek da nire marrazkiei aberastasuna ematen diotena. Ordune, badena, nik bozeto asko egiten ditut, naiz eta dirudi nire estiloa oso soltea dala eta aurretik egiten ditut bozeto asko, baina ez ezabatu eta berriz egin oso errealista izateko. Egiten dudana da, marrarekin jolastu, jakiteko trazo luze batian nik nahi dudana hor irten dadin, Gauza sentieraztea egin didana komikia izan da. Gainera arlo guztietakoa, komikoak edo abenturazkoak edo orain daude gauza serioagoak. Komikia izan da betidanik gehien unkitu nagoen arloa. Eta betidanik izan da landu izan nahi dudan esparrua. Ordune, ez da diru asko ematen duen arlo bat, ordune beti beste gauzetan ibili naiz, baina ez dute inoiz
alboratu komikiaren saletasun hori.